Josemi Zumalabe Fundazioak aurkezpen ekitaldira gonbidatzen zaitu. Bilboko ikateneon, maiatzaren 8an, arratsaldeko 7etan. Dabilen harriari goroldiorik ez. Ni pausoa, gu bidea. Bidean pausoa, pausoan bidea. Lekua, etxea. Bidean pausoa, pausoan bidea. Plazera, garaipena. Bidean pausoa, pausoan bidea. Eskua, katea. Bidean pausoa, pausoan bidea. Hitza, elkarrizketa. Bidean pausoa, pausoan bidea. Gogoa, herria. Bidean pausoa, pausoan bidea. Informazio gehiago, josemizumalabe.org.